Ni David Zurutuza naiz, Realeko jokalaria, eta nire historia da, ama frantsesa daukadala, eta aita azpeitiarra, hegoaldekoa. Eta, ez dakigu nola juntatu ziren, baina bien batura naiz. Eta nire historia pixkat, Hendaian bizi izan du naiz. Eta nola bizi izan dudan pixkate iparraldeko gauza egia da, beti hegoaldera errestasuna eduki dute hegoaldera jotzeko. Gehien bat hizkuntza, han kultura gehiago kalean, euskal kultura dago gehiago, eta ikuste dut hemen behar hori dagoela, eta horretik sortut pixkate ikastaro, full ikastaro. Pertsona bat etorri zitzen, galdezka, ea ikastaro bat egin nahi nuen, futboleko ikastaro bat, eta nire gauza lehenengo bururatu zitzaidana izan zen egiten baute ikastaro bat euskeraz izango da. Euskeraz eta iparraldean, ikusten dudana da iparraldean lehen esplikatu den bezala. Behar badagoela ikastoletan, seieskako ikastoletan hitz egiten da euskeraz, baina gero hortik kanpo egia da, nik ikusi nuen, ni Hendaian egonean futbolean ikusten nuen jende gutxi hitz egiten zuela euskeraz. Eta somatzen da kalean ere gutxi hitz egiten dela, eta nik nola kirola esparruan nagoen, bide hori aurkitu dut erakartzeko, umeak erakartzeko euskarara. Egia da infrastrukturak hegoaldean garatuago daudela euskal kulturarentzat. Egia da nik ez duela iparralde guztia ezagutzen, kostaldea gehien bat turistikoa dena, eta hor badago behar bat, nik uste euskarari dagokionez egia da pixkate barrura jota, kanbora edo pixkate barruraka, ikusten dela euskaldun gehiago. Uste dut pauso handia izango zela euskararentzat, hemengo kulturarentzat, hemengo jendearentzat ere, bultzada emango liokete. Eta gero ere beti esaten dut, azkenean hizkuntza oso garrantzitsua dira, ez dira galdu behar, ematen du beti globalizatzen ari gara eta hizkuntza asko galtzen ari dira horregatik, eta ni uste polita dela hizkuntza bat bizi mantentzea eta holako gauzak laguntze dute, baina azken finean jendeak eman behar du pausoa, infrastruktura jarri ezakezu, baina jendea ez badago, ez badu sinisten hortan, ez du zertako balio. Eta iparraldean iruditzen garrantzitsua dela, baloratzeko hemengo produktua, baina produktu oso ona dugula, eta gainera hemengo jendea oso langilea dela, kulturalki oso langilea gera, eta hori baloratu behar da, eta nik uste hortan inbertitu behar dela. Goitzak bere ikuspuntua dauka, eta hegoaldean, iparraldean jende asko dago, desberdin pentsatzen dutena, ez? Baina hortik aparte, nik taldean badute jende asko, kanpotarrak, eta ikuste dute Euskal Herria ez dela, Espainia bezala, ez? Bizi kalitatea, kulturalki desberdina dela, eta dena, ez? Eta nik uste dut iparraldean ere hori somatuko dela, frantsesak etortzen direna kanpo, Marseillatik, Paristik, asko etortzen direla gainera Paristik turismo moduan, nabari dute hemengo berotasuna, ez? Eta hori hortik ikusita, nik uste badagoela zerbait desberdina, ez? Kulturalki horrek batzen gaituna. Beru eta basena barre, hau da gure eremu, gure eskualde, herrien izenak euskaldunak baitire, gora aipatu dezagun gure iparralde.